Otsaiak 21. Ama hizkuntzaren nazioarteko eguna. Ama hizkuntza edo lehen hizkuntza, haurrak bere sozializazio prozesuan lehenengo ikasten duen hizkuntza da. Ama hizkuntzaren babesa bereziki garrantzitsua da hizkuntza hori indigena edo gutxitua denean. Hizkuntza indigenen nazioarteko urte 2019 izan zen, baina babes horrek indarrean jarraitu behar du urtez urte eta etenik gabe. Mundu osoan zehar asko direlako galzorian dauden tokian tokiko hizkuntzak. Indigena entzuten dugunean kultura ezaugarriak etortzen zaizkigu burura, jantziak, dantzak, eraikinak, baina irudi horren atzean entzuten ez diren berezko hizkuntzak daude. Hizkuntza indigenak beste hizkuntza gutxitu asko bezala galzorian eta menperaturik dauden hizkuntzak dira. Hizkuntza indigena edo gutxitu hitz egiten dutenak askotan elebidun edo eleaniztun dira, baina gaitasun hori ez da behar bezala baloratzen. Ondorioz, elebidun askok bere jatorrizko hizkuntza albora uzten du eta elebakar bihurtzen da hizkuntza hegemonikoan. Hizkuntza gutxituen etorkizuna bermatu daiteke tokian tokiko hizkuntza herrialdeko ofiziala eta nazioartekoren bat ikasita. Hizkuntza indigenak eta gutxituak baztertzen dituen eskolak ikasle elebakarrak sortzen ditu eta eleaniztun izatearen abantailak eragozten ditu. Kalitatezko eskola eleaniztunak bertako hizkuntza gutxitua eta aldi berean herrialdeko hizkuntza nagusi ofiziala eta nazioarteko bat ikasteko aukera ematen du. Kendu gabe, gehitzen duten eskolak behar ditugu. Tokian tokiko hizkuntza kontuan hartzen duen irakaskuntza eleaniztuna da kulturari eta garapen iraunkorrari egin dakiokeen ekarpenik baliotsuena. Hizkuntza aniztasuna gure ondarea da.